Bueno, ixe. Hantxe iritsi berria zeten entzako dola, goizian goizetikan gabiltzamen friturrakin. Eta, bueno, friturronen helburua pixka bat bai izan da, bai. Azkenen sorin jaiek historia oso dauka, eta ez sorin jaiek bakarrik. Antolakuntza eta festa! Hori. Eta, bueno, hasi geha, txosnara ginen ezberdinetatikan, hasi, eta, bueno, rekorrido oso bat indeu, pixka bat, urtez urte eta generazioz generazio, sorin jaien releguak eta ze ondori izan ditun, da, bueno, ze bizipen eukitun sorin jaiakek, eta herri festek, ez? Festa alternatiboek. Eta, bueno, azkeneko txanda izan da, aurrekoa Loidi Barrenen, bueno, hemen udalak bodazulako, bueno, ambulatorio zarra, eta area mugitu zen sorin jaiak, eta justo 2011en, bueno, udala EH Bildun eskutan ero izan, eta pues, herriko zentroa hartu zen. Eta orduan honea etorri ginen. Eta bueno, 2010 izango zen, ez? Ez, 2012, barkatu. 2011an azkeneko urtea, han 2 urte izan zian, eta 2012 hemen ginen. Hartu genuen erdigunea, hemen jarraitze dugu, eta bueno, egia esan pixkat, honea etorri izan marroi bat zen, baina marroi bat kendu genuen, porque zeon andamio puxka hoi, bueno, pixkat txikitu genuen da errexago egin genuen. Herriko festak antolatzia. Eharra zen, olako txosna puxka hoitea, baina marroi bat zen. Eta bueno, egia esan horri esker, Bilbon ere oain kiston Euskal Herriko festa hondinak omendia, hemengo txosnai esker. Eta bueno, horri nintzen aldaketa, oain txosnak eskatu iteia, murala gorgotzea. Eta bueno, hemen jarraitze du 14 urte, 14 urte pasaia. Eta bueno, 14 urte hauetan egia esan, jende pila batek hartu parte. Eta bueno, guain behar pasako egin mikrofonua pixkat. Bueno, behaiek nola ikusi guen, ze jaso zuen, da nola bizi izan zuen pixkat azaltzeko. Bai. Lantaldena eta esan, claro. Hasi zeiren, da gero... Bueno, bestei gabe, Joritzek, ez dakit zemagarren urtean Joritzek eta ez dakit jende askok trantsizio momentua iritsi zela beste behin esan ziguten, eta izan zen lehenengo aldia, ez dakit ondela zenbat urte, porque ez dakit zenbat urte pasadian 10 bat, lantaldeka antolatzen hasi izan sorin jaiak, ikusi zelako beharra zeola, pixkat antolakuntzagatik, lantaldeak superirikita daude, jende berria sartzeko, funtzionatzen du super ondo, eta batez ere ekonomian jendea behar da. Ez, besterik gabe, izantzala momentu bat guaia lantaldeak antolatu zialako, eta gerora erabak izan ere elkartea sortzea papeleo kontuagatik, herramienta bezala jartzeko elkarte bat, lasarteko hainbat eragileek erabiltzeko baimenentzako eta udaletxeakin kontuketa egiteko. Eta lantaldeak hemen daude ez dut hitzein nahi, eta jazta, bestei gabe holatxe. Eta Mailok esan duen bezala ez, goazen bukatzea bai beak esan duenakin, poza mateula, hainbeste jende gertuatzea ez, goatzea pixkat sorin jaia zergatik sortu zian, eta zergatik gauden hemen, eta pixkat luzatzeare bai gaztiei, jarraitzea ere bideo honetan, eta beti, udalan kontrako borroka hortan pixkate bai, hemen dagoen txutxeren dare bai, horten jarriko dugu kartela txutxeren da hemen dago, txosnak ez dira hemendikan moituko, ez? Eta, gora sorin jaiak, ez dakize, no?